batasun ekonomikoa muga arteko elkarteak baino area godoa lurralde bakarra eratzen du ez bakarrein mugetako eskubideen ikuspuntutik baizik eta alderdi ekonomikoarekin zerikusia daukaten ikuspuntu guztietatik merkataritza eskatasuna industria naiden lurraldean kokatzeko ezarkuntza eskubidea kapitalaren ordaintzeko bitartekoen eta langileen zirkulazioa askea ondasunen zirkulazioaren beste alderdia, ordaintzeko bitartekoen zirkulazioak osatzen du. Nazioek euren ordainketak egiteko erabili izan duten sistemarik zaharrena urre patroia deiturikoa da. Ikus dezagun urre patroi hori zertan datzan, adibide bat jarriz. Demagun nazio bat esportatzailea dela nagusiki. Hau da, ekoizten dituen ekaiak saltzetik eskuratzen dituela ordaintzeko bitartekoak. Jakina, bere ekaien prezioak oso basuak izango dira. Gainera, Demagun oso urre gutxi daukala erabiltzeko moduan. Nazio horrek beraz lehenengo fasean esportatzen dituen ekaien ordez urrea jasoko duenez, bere urre kantitateak gora egingo du. Horrela bada, nazioak urre mordoa pilatuko du. Ondorioz, herritar kontsumitzaileek diru gehiago daukatenez, ondasun eskaria areagotu egingo da. Behintzat, kanpotiko eskaria handia den bitartean. Baina, barne eta kanpo eskarien gorakadak bultzatuta, Prezioek ere gora egingo dute. Ondasunak garestitzeaz bat, esportazioek behera egingo dute eta aldi berean importazioek gora esportazioen gainetik. Hori guztia bigarren fasean gertatzen da. Hala eta guztiz ere, importazioek lehendik diru asko daukan eskariari erantzuteko egiten direnez, gora egiten dute eta importazio horiek urrez ordaindu behar direnez, nazioak urre kantitatea galtzen hasiko da kanpoko nazioen mesedetan. Orduan zera gertatuko da. Urre kantitatea edo beste modu batera esan da diru kantitatea murriztu egingo denez, barne eskariak behera egingo du. Ondorioz, prezioek ere behera egingo dute eta ondasunak merketzean kanpoko eskariak gora egingo du eta esportazioak atzera areagotu egingo dira. Hori guztia, irugarren fasean gertatzen da. Azaldu dugun sistema honek ez du onartzen inflazio egoerarik. Hori xeda hain zuzen ere bere abantailarik haundiena. Ikus dezagun. Nazioak masa monetario handiegia daukanean, dirua sobera alegia, eskariak gora egiten du. Kampo eskariak naiz barne eskariak. Eta barne eskaintzak ezin dienez kanpo eta barne eskariei erantzun, prezioek gora egiten dute. Prezioek gora egitean, eskariak behera egiten du, bai barne eskariak, bai kanpo eskariak. Orduan kanpotiko diru sarrerak murriztu egiten dira eta barne eskaria asetzeko kanpoko ekaiak erosten direnez barruko dirua kanpora aterako da importazioak direla medio Nazioaren masa monetarioa murriztean prezioek ere behera egiten dute eta inflazio arriskua usatzen da Ekonomialari klasikoek ezagutzen zuten prozesu hori eta honelaxe egiaztatu zuten. Lurralde batek balantza defizitarioa duenean urrea galtzen du. Urrea galtzean prezioek ere behera egiten dute. Ondorioz, importazioek behera egiten dute eta esportazioek gora. Horrek denbora tarte baten ondoren balantzaren orekatzea ekarriko du. Urre patroiaren sistema ordainketa balantzaren zuzentzaile automatikoa da beraz. Sistema horren aurka beste sistema bat eratu zuten. Sistema berria estatuaren esku hartzean oinarritzen zen. Gaur egun hori da sistemarik edatuena. Sistema berriaren jarretzaileen ustez, presioen mekanismo itxuak etzituen ikusten gizartean eragin zitzakeen ondorioak, langabezia eta pobrezia besteak beste, batez ere gizarte klase batzuengan inflazioaren arazoa gizartean daukan erabinaren arabera ikusi behar da. Eta azken finean, bi aukera hauen artean aukeratzea baino beste erremediorik ez dago. Enplegu osoa, inflazio apur batez, edo prezioen egonkortasuna langabezita saundituz. Ondorioz, gaur egun, moneta eta urrea bereizteko joera garatu da. Eta monetaren balioa lurraldearen premia ekonomikoen eta ordainketa balantzaren arabera ezartzen da. Gauzak horrela esan daiteke urre patroiaren aroa amaitu eta arauzko monetaren aroa hasi dela. <tik> Moneta arautuaren erabilerak hainbat arazo ekarri ditu. Ona hemen bauduinen hitzak. Arautu nahi diren nazioarteko ordainketek neurri handi batean estatuaren aginduei muzin egiten diete. Barnealdean ordainketak merkatu askean balioa galtzen duen monetaren bidez egiten dira. Merkatuan moneta hori bilete moduan eskaintzen da. Bestalde, ekonomia konkurrentziaren arabera estabilenez, produktibitatea ez da aski izaten eta produktore naiz esportatzaile bakoitza bere kasa dabil eta erritmoa moteldu egiten da. Moneta arautuaren porrotaren aurrean, lurraldeak lehengo mekanismo zuzentzaile automatikoetara itzultzen ari dira. Baina azken hori ongi ulertzeko, Naita ez kanpo merkataritzaren berri izatea komenida